Olatzak komentatu du urduri zegoela eta egia da gai honetan sartzeak beti sortzen duela alako ezin egon bat. Nik esaten dut dala itsas gora moduko bat da. Zu sartzen zara eta sekulan ez dakizu oso argi nola aterako zaren. Batzuetan zozobra moduko batean sartzen zara eta bestetan hobeto zaude. Ze nola frogatu hori? Nik aspaldi banekien ere gaur gonbidatuta nagola, atzor arte ez nuen nahi izan gaurko hitzaldia ezer prestatu. Banekielako, azte maldiman nintzen aurreko asteburuan, egongo nintzela aste osoa. Ordu nahi egon, atzoko arratzalea utzi, gaurko goiza utzi, eta honela, gutxienez itzaz gora hori laburra izango da. Egia da ere, badaukadala nolabait gertatu zitzaidanaz edo hitz egiteko nolabaiteko lasaitasun moduko bat, tati esker edo haren gomendioz eta terapia egin nuelako. Terapia egitea beti iruditzen zait lagungarria, ez bakarrik alako kontutarako, beti esaten dut, nik nire torturan gertatu zitzaidanako bi saiotako terapia bat egin nuen, alegia 4 bat ordu. Aurten uste dut 15 urte direla terapia egiten dudala, terapia beste gabe, bizitzari aurre egiteko. Eta jake feminismoa hariko garen, beti esaten dut, jendeak askotan terapiari buruz hitz egiten duenean esatu, nik ez dut terapiarik behar, lagunak dauzkat. Nik egiten dudan simila da, norbait entzuten didanean bezala, ni ez naiz matxistaz feminista, ni berdintasun aldekoa naiz. Halako zerbait izango litzateke. Alere eskerrak eman behar diote terapiari eta barkamena eskatu behar diot Olatzi, ze azalpen oso labur bat emango dut egin nuen terapia horretaz eta segurazki oso zabarra izango da. Baina terapiaren helburuak gutxi gora bera, terapeutak berak azaldu zianen arabera zan, konexio neuronalak edo gertakizunak eta oroitzapenak berriro lotzea. Laburetaz segurazki oso zabarra azaltzeko, nik torturari buruz pentsatzen dudanean, edo orain zuekin hitz egiten dudanean, ni akordatzea zer gertatu zitzaidan, eta ez nola sentitu nintzen gertatu zitzaidanean. Egia esan oso gaizki sentitu nintzen, eta segurazki ezingo nuke hitzegin, berriro hitzegin beharko banu, une horretan sentitzen nintzen bezala. Baizik eta zer gertatu zitzaidan, eta gertatu zitzaidana, egia esan, nahiko larri izan zen, eta hala ere, akordatzen naiz terapiaren hasieran, bazegoela, ebaluatuko dugu nola zaudentan, ni pentsatu non nire baiterako, nola egingo da hori. Baina, zientzia existitzen da eta halako test moduko bat egin zidan eta esan zidan, amets gaiztoak dauzkazu, egunero, astero, hilabetero, 3 hilabetero. Badago zerbait egiten zenuena eta egiteari utzi diozuna, egunero, astero, hilabetero, 3 hilabetero. Pentsatzen duzu gertatu zitzaizun, eta bar. Eta, amaitu zuenean esan zidan, tira, gertatu zaizunerako etzauden gaizki. Niretzat nola baiteko lasaitasuna izan zena. Eta ala ere euki genuen, desenkontrurik edo, terapian zehar terapian une batean, hautatu behar zalako, niretzat nolabait une gogorrena izan zala. Orduan nik kontatu nion une gogorrena zein izan zen niretzat. Eta nolabait violentzia fisikoaren une gorena izan zen. Une batean nik erresistitu nintzen gauza batera, eta gero hori zitzaidan sekulakoa, hainbeste, pixkat nik esango nuke eskua galdu zutela, apurtu zidaten Espainia, mengo zauri batzuk eta egin zizkidaten, eta berak asko insistitzen zidan, pentsatzen dut psikologok ere nolabaiteko, ez dakit, urguia daukatela, edo pelikulak ikusi dituztela gu bezala, eta esan behar duzune batean, aita izan zen. Orduan berak esaten zuen, behar bada unetxarrena, etzala izan violentzia fisiko gorenaren unea, baizik eta izan zitekela, humilazio bat, esan zizutenean, hau eta beste, eta nik asko insistitzen nuen, niretzat une hori izan zala. Une batean pentsatu nuelako, hau eskuetatik doakien, nik esan nien, me vais a matar, eta esan duten, y te vamos a matar, y qué? Nos van a condecorar. Eta esan nun, hostia, me van a matar. Etzan gertatu, eta baina gogorra izan zen. Virginie Despentesek, gero aipatuko duenez, aipatu nuen teoriak inkonek, bortzaketari buruz gauza bat esaten zuen, nik irakurri nuen, gazteleraz irakurri nuen atera zanean, eta orain zorionez euskeraz dago, eta euskeraz irakurtza gomendatzen dut, baina gazteleraz daukat nik. No es la penetración lo que me aterra, sino la idea de que nos van a matar, para que no podamos hablar después, ni denunciarlos ni declarar. En su lugar, después de todo, eso es lo que yo hubiera hecho. Del miedo a la muerte me acuerdo de manera precisa. Esa sensación blanca, una eternidad, no ser nada, ya nada. Eso se acerca más a un trauma de guerra que al trauma de la violación, tal y como de ello hablan los libros. Es la posibilidad de la muerte, la proximidad de la muerte, la sumisión al odio deshumanizado de los otros, que hace que esa noche sea imborrable.
para mí la violación posee ante todo esa particularidad. Es algo obsesivo. Vuelvo a ello todo el tiempo. Egia da, nire ere gertatzen zaidala parteetako bat, eta itsasgoraren parte bat horri lotuta dago. Zu pizkat esan zenun mugara joan eta mugatik itzuli. Nik zorionez mugaraino heldu nintzenean, esan badaiteke sorte bat eduki nuen torturaren 3. egunean, nahiko txikitutan nengoenean, ja Leonor Ladrón de Guevara forentxeak atera ninduen komisaldegitik eta orduan ospitalizatu ninduten, Soto del Realen, handikan olatzek hitzegin egin zidan egunetako batean, eta han egon nintzen txikitutan nengon bitartean, eta gero akordatzen naiz Amaia Izkori komentatutakoan, nik nolabait esker honeko nengon forensearekin, naiz eta nik esan nion, ez nazazu bakarrik ni aterazazu ere, Ainara Gorostiaga nirekin zegoen, eta esan zian, ikusiko duz ere ingo bat, etzuen, evidentemente zer egin. Eta Amaia gogorra hasi zidan, bera, Leonor Ladrón de Guevara zala gurutze jantzi hiltzen utzi zuen forensea, eta beraz, gero, bera epaiketan nahiko salduta utzi zuten, eta beraz ez neukala eskertzeko ezer. Eta izatekotan eskertzeko zerbait, gurutze jantzeri izango litzateke, eta oso gogorra egiten zait. Horrekin egotea, horrekin bizitzea, eta biziraupen zentzu hori eukitzea. Baina ere, gaur hemen baldin banago, artikulu bat idatzi baldin banuen, artikulu hori biziraule bezala sinatu nuen. Eta horrek ere badauka bide bat. Gogoan daukat aspaldi, duela hainbat urte, egiari zorren izenean, Maiana Bustintza eta Bio Joan ginen, Gernikan bildu ginen Irlandako biktimen esaten dut, elkarte batekin edo. Eta haiei entzun nielen aldiz, ez hitzaila gustatzen biktima hitza. Kategoria estanko bat zara, biktima bat baldin bazara, beti biktima zara, ezin duzuzuk ezer egin biktima izateari usteko. Eta haiek nahiago zutela survivor hitza, supervivientea. Haientzat, eta orduan hemen oso gutxi erabiltzen zen, empowerment hitz bat zen. Empoderatzailea zala, alegia, ahalduntzailea zala. Eta geroztik hainbat urte kostatu izan bazitzaidan ere, erabaki nuen pentsatzea egia zala, biziraulean nintzela, eta hortik abiatu behar nintzela. Nondik abiatzen da nik egin nuen hausnarketa hori? Maila batean horrelako saio batetik. Nafarroan foro sozialak antolatu zuen saio batean. Lehen aldiz, Nafarroako parlamentuan torturari buruz hitz egin zen, erabaki izan emakume torturatuak hitz egitea, eta saio gogorra izan zen. Ainara Gorostiaga nirekin batera atxilotu zuten, eta orduan nire eskalaguna zenak hitz egin zuen, eta hausnarketa bat egiten saiatu ginen tortura eta generoai buruz. Orduan entzun, badaukagun nolabait nik uste dut beti gauzak kategorizatzeko eta ez dakit egiteko kontu bat. Orduan entzun nuen emakumeek tortura bikoitza edo sufritzen zutelako kontu bat. Eta raro gelditu nintzen. Alde batetik iruditzen zitzaidan egia bat zegoela bertan, baina bestaldetik ez zuen guztiz bat egiten ez nire bizipenarekin, ez bizipen orokorrarekin. Eta gainera, arraro sentiarazten ninduen, ze iruditzen zitzaidan guk gure borondatearen kontra osatzen dugun, ez dakit, munduko torturatu ona nahi dionen kodeetako baten kontra egiten zuela telegia. Euskal Herrian inoiz ez da hitz egin zenbat torturatu duten bat eta zein bestea. Jose Azurmendik esaten zuen bezala, harrigarria da. Torturatu batekin hitz egiten duzu, eta gertatu zaiona gertatzen zaiola, berak beti esaten du, niri ez, Tasio hori bai gertatu zitzaion, ari bai. Tasio horikin hitz egiten duzu da, niri ez, Jose Arregiri, ari bai gertatu zitzaiola. Eta ondo zegoela nahi diorrenkide izateko, igual ziola 2001an kale borrokagatik ertzaintzak atxilotutako gazte bat, edo 1996an Komando Madriden atxilotutako pertsona bat izatea. Eta pixka bat saiatu nintzen nire buruan ikusten, egindako hausnarketan zer egia aurkitzen nuen eta zer gauzek funtzionatzen zuten eta zeintzuk ez. Egia zen itsasgora luzea izan zen, ze hori apirilan izan zen, eta violencia sexual y tortura artikuloa urren urteko otsaian idatzi nuen. Egon nintzen urte erditik gora irakurtzen, bueltak ematen pixka bat, eta ikusten
zer zegoen. Egindako hausnarketaren parte importante bat berriz ere itzuli nintzen Virginie Despentesen teoriekin konera, eta bazegoen imposible violar a una mujer tan viciosa talean, gustatzen zitzadana, eta berreskurapenari lotuta zegoen beste parte bat ere berak esaten du, kontua ez da jada bortxaketa ukatzea eziltzea, baizik eta arekin bizitzea. Eta berak egiten zuen errelato bat niretzat interesantea zala. Hoien artean ere agertu zen Pako Etxeberriaren taldearen txosten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan egindakoa. Eta Etxeberriaren taldeak frogatu zuen izandako tortura kasuetan 22,3%tan violentzia sexuala erabilia izan zela. Era ezberdinetan gauzatu zela hori. Biluzik egotea atxiloketa bitartean 18% hitzezko humiliazio sexualak 10,3%, kolpeak genitaletan 9,7%, ukitzeak 5,4%, elektrodoa genitaletan 1,4%, oietuak sartzea baginan 0,8% edo ipurzuloan 0,9%, eta azken praktika 36 pertsone jasan egin zutela. Egia esan, irakurri nuenean, txostenan arabera, las mujeres comparativamente con los hombres soportaron más empujones y tirones de pelo, mayor utilización del plantón, más asfixia seca con la bolsa, mayor exposición a distintas formas de violencia sexual, más desnudez forzada, más tocamientos, más humillaciones verbales y otras formas de violencia sexual, peores condiciones de detención, más exposición a ruidos constantes, deficiencias de higiene en el espacio, mayor exposición a impedimento de la visión a través del uso de capuchas u otros elementos, más humillación y más amenazas. Eta gizonezkoei aldiz, gehiagotan gertatzen zen, más palizas, más sometimiento a posturas anómalas y forzadas y más golpes en los genitales que a las mujeres. Irakur nituen datuak eta ez ninduten harritu. Baina bai, pentsatzen nuen nik nire inguruan izandako zoritzarrez Euskal Herrian daukagun esperientzia zabalari esker, pentsatu nuen datu horiek behar bada ez zirela guztiz errealak, eta ez Pako Etxeberriaren taldeak bere lana oso ondo egin zuelako. Baizik eta torturatuon ikuspegiagatik edo ikuspegi ezagatik. Eta parte horretan hasten du nire miopia propioagatik. Badakit horrela kontatua erridikula dirudiela, baina niri urte asko, hamarkada batetik gora kostatu zitzaidan konturatzea, bani, bilustu, mai baten kontra botan indutenean, eta ipursularen kontra, objektu batekin sakatzen indutenean, edo tipo batek hartzen zuten, esan zidatenean, tipo bat, beltz batek harri behar zutela ni bortzatzeko, edo esaten zutenean, oso groteskoa, txapoteren kapritxitoan intzela edo orduan zitetan, beran irekin gelditzen zela, guzti horrek, violentzia sexual komponente oso handi bat zeukala, violentzia sexual hutsa zala. Agerikoa da, orain horrela kontatuta, biztan dago, baina ez nintzen ni ondorio horretara heltzen. Alegia, kostatu zitzaidan ulertzea eta onartzea, esate arrasa ere, estatuko erakunderik sexistenetako eta patriarkalenetako baten eskuetan nengoen bitartean jasan egin nuen torturaren parte bat violentzia sexuala zela. Simpleki, ez da harritzekoa, baina kostatu zitzaidan horretara heltzea. Eta nire ustez, kostatu zitzaidan ez neukalako horretarako behar bezalako erramintarik. Nik uste dut niretzako eta nik hitz egin dudan batez ere beste gizonezkoentzat, gauza horiek beste gabe tortura den infernu poliedriko horren praktika batzuk ziren. Zorionez esan bezala, feminismoaren hausnarketek eta nik uste dut feminismoaren aurrerapenek eta agonden goraldiak balio izan digu, zoritzarrez etzaguten ditudan torturan testigantza horien atzean genero isuri nabarmen bat dagoela ulertzeko. Eta nire ustez, eta horretan hausnartzen saiatu nintzen, hainbat norabideetan gertatzen dela hori. Nik uste dut dauzkan helburuan hitzen artean, gizonezkoen kasuak torturak daukan helburuetako bat dala gizonezko maskulinitatea apurtzeko helburua. Ulerbedi maskulinitatea erarik estereotipatu eta hegemonikoenean. Eta emakumezkoen kasuan, nire ustez, mendeetan violentzia sexista grabaturiko terrore patriarkalen aktibazioa bilatzen duela. Nik torturari buruz hitz egin dudan gizonezko gehienekin kontatu didate violentzia sexual antiko praktikak. Barrabiletan emandako kolpeak, elektrodoak, tiraldiak, nire ustez hori ez da gertatzen, barrabilak zonalde bereziki sentibera direlako, baizik eta nire ustez
simbolo bat dira. Nire ustez hori gertatzen da maila batean errepresentatzen dutenagatik. Horregatik, praktika horiekin batera, Guardia Zibilen aldetik edo polizian aldetik dator, gizontasuna dela uste duten horren kontrako laidoak eta nolabait gizonezkoaren gizontasuna suntzitzeko edo beratzeko asmoak marikon, kobarde, nenaza, niretzat harrigarria izan zen, eta maila batean helburua ez zuen lortzen, ze ni behintzat torturatu ninduen Guardia Zibilen taldeak, hain zeukan maskulinitatearen irudi estereotipatu bat ze oso groteskoa zen. Vamos a traer un negro pa que viola Ainara y luego te dé por el culo a ti, oso, naiz eta oso gora-gorran izan zen, zatea, baina zeri buruzari da, edo, ze ikuspegi dauka jende honek. Nik esaten nuen, erremintak falta zitzaizkigula violentzia hori identifikatzeko, eta uste dut ere, violentzia hori identifikatzen ezaigula irakatzi, eta ez dala harritzekoa ere. Nire ustez, bai gizonezkoak eta emakumezkoak konturatzen gara sarri, ez beharko genuken bezain sarri, naturaltasunez bizitzen ari garela, zerbait ohiko sexismoa dana. Zorionez, aurrera goaz eta gauzak aldatzen doaz, baina batzuetan konturatzen zara, atzera begiratzen duzate, ai ama, hau sexismo hutsa zen. Baina kostatzen zaigu gauza horiek identifikatzea. Eta gero, uste dut gizonezkoen kasuan bereziki kostatzen zaigula hori identifikatzean gizonezkoei patriarkatuak inposatzen digun mandatuetako bat da gure zaurgarritasuna, gure vulnerabilitatea ez erakustea. Horregatik nire ustez botatzen dugu zaku horretara. Uste dut, bestaletik, ez ditugula behar bezala identifikatu violentzia horiek emakumezkoei gertatzen zaienaren kontrara ez dutelako gure aurreko esperientzia batzuekin konektatzen. Nire ustez, torturaren ondorioi edo tortura berari aurre egiterakoan gizonezkoak praktika hauek tratu txarren konpartimentu orokor batzuetara botatzen dugu. Beste opresio batzuetara normalean lotuta ez dagoena. Baina zoritzarrez uste dut emakumezkoek askoz zailagoa dutela hori egitea. Torturatzaileek aktuatzen dizkieten terrore horiek oso sakonki sustraituta eta kodifikatuta daudelako iruditeri femeninoan. Zer dela eta? Zoritzarrez jarraitzen dutelako eta jarraitzen dugulako bortxaketaren kultura oinarri duen gizarte batean. Eta emakumeak menperatzera zuzenduta dagoen violentzia matxista etengabe eta gupidagabetek zeharkatzen duelako gure gizarteak. Gizonezkoei nire esaten didatenean beltz bat ekarriko dut zu bortza zaitzan. Horrek nigan ez dauka inolako oihartzunik. Ez daukat horren antzeko esperientziarik. Zoritzarrez, emakume bati esaten diotenean, zoritzarrez badauzka esperientzia asko, errealak, bereak, pertsonalak direna, oihartzun bat sortzen dutenak. Zentzu horretan esango nuke, ez da ez bikoitzaz, bakoitzak helburu ezberdin bat dauka. Eta nire ustez, eskertzekoak dira horrelako saioak, zen nire ustez, aurrera egin dezagun, bai pertsonalki eta bai herri bezala, garrantzitsua da identifikatzea benetan zer gertatu zitzaigun. Zentzu horretan, terapia, importantea iruditzen zait. Ez dut uste badauka, eta nire ustez ekarpen bat da, eta ondo dago errelato orokorrari edo Euskal Herrian gertatu denari dagoen ekarpen bat. Baina nire ustez gertatu zaigun hau identifikatzea eta behar bezala epaitzea, berreskurapen emozional hobe bat egitea albidetzen dugu. Eta, olatzek esaten zuen bezala, nire ustez aukera hon bat da despatriarkalizatzeko. Zuk ulertzen baldin baduzu, jasan duzun sexismo basati horren, mekanismoak eta helburuak zeintzuk diren, nire ustez aukera hobeak dauzkazu, zoritzarrez egunerokotasunean, oraindik ere bizitzen tokatuko zaizkizun patriarkatuaren alderdi horiek borrokatzeko. Nire ustez importantea da hori. Aipatzen nuen kontuetakoa zen, horgatik irakurri dut Virginiren lehenengo testu hori, violentzia sexista sufritu duten emakumezkoen berreskurapen emozionala egiten duten hainbat terapeutak, aipatzen dituzte badaudela hainbat elementu komun nolabait esateko harreman afektiboetan eta torturetan emandako tratu txarrek dauzkaten antzekotasunak gaudela aipatze dute. Ni ez nau harritzen. Tratu txar psikologikoak eta fisikoak gaude, humiliazioa, isolamendua dago, eta bietan daude baita antz makabroa daukaten baita zenbait alderdi ere.
mira lo que nos estás obligando a hacerte, pixka bat, Mario Benedettiren Pedro y el Capitanen, liburanen narrazioan gertatzen zana, ez? Non torturatzaile batek torturatu apurtu behar zuen, ze lortzen ez baldin bazuen, hitz egin zezan, egiten ari zana basakeri bat zan, lortzen baldin bazuen zerbait esatea horrek zentzua zeukan. Halako eskemetan jarraitzen dugu, ez? Horregatik niretzat importantea da, honi buruz hitz egitea eta diagnostiko egoki bat egitea. Azken hari mutur bat hartuko dut Olatzek hartu duenetik, biztan dago Euskal Herrian ziklo aldaketak hainbat ondorio eduki dituela eta ondorioetako bat da egun komunitate politiko hitza erabiliko dut, espero dut ulertuko duzuela, gure komunitate politikoaren kontra erabiltzen zen violentzia mota hau, tortura, ja ez da gure kontra erabiltzen. Baina gu badakigu beste komunitate politiko, etniko edo dena delakoen kontra erabiltzen dena. Sarrik esaten zuen lapur banden etika eta politikan ezin genituela bi etika ezberdin egin, bata guretzako balio duena eta bestea besteentzako balio duena. Nire ustez, adi egon behar dugu Euskal Herriak nire ustez torturaren kontra eraman duen borroka eredugarria alferrik ez galtzea. Ezin dugu tortura salatzeari utzi bakarrik ja gure komunitateari gertatzen ezaiolako. Mantendu behar ditugu gure tresna guztiak, hori dalako gizalegezkoa dana. Eta ezin dugu onartu status quo hau bakarrik tortura guri gertatzen ez zitzaigulako. Zentzu horretan, hori, eskerrak eman nahi nizuen baitz egitera gonbidatzeagatik, ze esaten nuen beti bezala kostatzen duen zerbaita, baina aldi berean bada plazer eta ore bat. Torturaren kontrako borroka oso borroka eskergabea da, ze sekulan ez da amaitzen. Edo beto esan da, amaitu gabe dago oraindik. Baina nik uste dut torturaren kontra daramagun borrokak eraldatu egiten gaituela, guk gizartea eraldatu nahi dugun bezala, eta zentzu horretan niretzat ezinbestekoa da, eta egiten diren olako saio guztiak eskertzekoak dira, eta asko eskertzen dizuet zuei etorri izana, eta zuei hemen egotea.